Ni Nedea Arreginaz, Arrasateko korrikola dixe eta 39 urte dauket. Urte batzuk atzera ingo, bale, nere, elkarrizketa hasteko, pandemia aurretxora, nola euen orduan, nere? Ni oso ondo. Pandemia aurretik tope ibili nintzen, 2018an ultrafonduen sartuta, selekzioen, hor 2019an fastedixau nintzen pixkat, fastia, baina uste gabe martxa hartzen nauen eta pandemia garrapau arte. Orduan baina goi errendimenduko kirolarixa zinean, orduan eukize ben, ez? Baimena zeukan entrenamentuetan jarraitzeko, entrenamentuak egiteko, horrek lagunduko zeutzun, ez? Orduko egoera ura apurtxo bat bai. Hasieran lehenengo hilabetien hor debekauta zaukegun, gainera lehenengoak izan ginen gobernotik esan zuzkuena eskatu zuzkuela ez urteti entrenetan eta ezer, eta handik aste bete da ja pandemia sartu zen, eta ez uzkuen usten urten, baina handik hilabete da danok etxien zazenien guk salbo konduntu ez zaukegun, eta hori izen zen eskapie, ze bestela gogorra. Eskertu zebein. Bai. Osean, hilabete hori etxien jente danak idolaz hasi zanien etxen, ni justo kontrako egin hauan. Eta ostea kale da urtetien, budua ostea bedelekude eta eskertu nauen asko, bai. 2021an 40 kilometroko Europako txapelketarako txartela zeukan, eskuan, eta lanian hasi zinean. Eta ze pasau zan orduan ere? Lanien ikasti eskatu zuztien, nahi ban hauen gedo sartu, bazkide bezala. Lana 8 ordu, ikasi lau, selekzioei deitu, eta goira errendimendua utziko nahuela esan. Hasi nahuela entrenau, bierza moduan, eta kabo, kidola, niretzat kidola ezagutzen hauen moduen ordu darte. Erabaki gogorra izan zen? Oso. Eta asko pentsaute. Osea, momentu hortan kidolien nauen ostea sartute ordu darte bizitzea zan, eta derrepente norberak aukedatzia hortik irteten zadela, ez da erresa. Eta gero ondiokan zaiau, egunetik egunera zaiau egin zan. Pasau dia urte batzuk, eta damutzen zara? Ez, azkenien ikasketak aurten bukatze hotelako, bazkide bezala sartzeko nahu ulman, hortan, bentzet, bedez eman dugu bede fruitxua. Eta parte, hor gude kidol maila altua izen arren selekzio baten egon, lana bierrezkue da, guk ordaintzen gaudana, eta hortik ezin gabizi. Hortan. Hartutako erabakiak orduan, gogorra izan arren, emun ditu fruituak eta gaitzerdi. Horixe da. Eta momentuen sartuta zeuzenien igual ez tozu ikusten hori momentuko zeo zer dela, inork ez dauela eskertzen, zeude paranoia dala kidolodio zude mundu edala bakarrek, ez dauela ez eskertuta eta ezer. Eta azkenien kanpotik ikuste osunien egunedoku eta dana, bai, erabaki egokixi izan zen. Erabaki sartu zebenean, nire pasau zen, kirola 100% iketik, zerora. Bai, zerora o gutxira. Oso gutxi, eguerditan pixkat, eta mentalki bierna balako, eta pasau zen hortik, ostea be lagunekin afaixe, bazkaixe, tabernie, eta beste mundu da. Osea, kidol munduen sartuta zauzenien ikutzen ez dozun arlo hori bizitzea. Eta heldu da aurtengo maiatza, eta ordua jakin geben, ostras, nere hortzen dau, fin, ikasturte bukean hasi zinean berriz be lagunekin korrika egiten, eta ez usteko atorri zen Santanderren. Bai, hasi nintzen, kalidade bapez sartzen, baina kilometruek eta kilometruek, oste da nutrizionistia deitu nutzen, 6 kilo dexente hartu nagoan, eta oporrak eta dana ez egon arren hain lehen bezala enrenetan, sartzen hauen kilometruan, mendialdien behibili nintzen, eta Santanderre da junta, kriston ez usteko, erritmona, rekorra idu ordutan, gusto da gainea, así que motivazioa tope. Elkarrizketa hauiteko proposamen nahi notzunean, esan zozazun, bai, animatzen ez eoin, hasi naiz berriro
kirolari sentitzen, hola da nere? Bai, ostea be dortzala jarri eta enbede atzien ezinien, sasenien, ikusten zaurrien, borrokan, obintzen sentsazio honak, disfrutetan, hori, ostea be kirolari, adibidez, gaur etorri aurretik entrenetie. Zauzenien pixka motibo eta bez ezak jaikitzen goixeko zazpitan, entrenau, egun osuen, ikasi, gabez lana, hori da, benetan ostea be, kirolari o atleta bezala pixka sentitzen hasten azelago. Ja ikasketak bukatzi argituzu, horrek esan gura dau, lehengo nere, bueltan entorriko dala? Otzaien bukatzeo eta usteo baietz. Hasiera baten esaten hauen, ez naz bueltauko ni lehengo da, igual lehen bezala hain bizitza utzitxa ez, apur bat lagunekin eta disfrutetan bizitzaz be pixkat, baina bai. Gaina justo 40 urte itxe ditut datorren urtean, eta esan kurtsua bukatu, ez dakit ospatu beste uneko bateaz, aidomanien debutza, así que bai. Eta badakotzu gauzak buruan. Larrei. Oindala urte batzuk, 100 kilometroko bat behin zeben, hori igual hartxo izango litzake, edo? Hobeto eduten dut, distantzia luzie, que motza eta belozik badia, así que eunekue gaine hor dauke 8 ordu 30 eta segundo bat, el segundo ese me mata, así que hori kentzia igual, bai. Egisa da, adinean aurrera inalaz bat, distantzia luzekuak diala... Ez tozu sufritzen hainbeste. Kilometruek sartu, baina lasai sartzie da. Hortan, nik errexeitxeo, beste batzuk adibidez nahi xeu daue pistan sartu, ordu betien enrenue bukatu eta kitxo. Baina nik luze da. Bai, igual samurragoa da, ez? Ez hainbeste kalidadia, baina kantidadia. Hori da, bai, kantidadien, lasai, esfortzue azkenien, bihoztaupada baxue da adamazunien be sentsazio ez da laktatoa godik muerte, así que edaman garri xo. Ezu zeu, ze mouz ikusi dugu fizikoki nik igual ikuste zaitut, baina mentalki. Azkenean urte honek tsunami bat etengabia izan da, ez? Nik fizikoki be igual ez nazi ikusten, kilo batzuk gixo badauket ondiokan, eta mentalki, oini arte, sodak edixe bat. Ze antziedadie, kidola ezinein, tan nahi, obier, fizikoki espiluen ikusita ez, baina oin ostea be bueltatzean, dortzal batzuk jarri ditut, ondarrulak etxion beste unien, ostea be aurrien, gusto da, lagun artien, eta azkenien lagunak postu egiten die be hortan zazelako ostea, hortan ondo. Oin be, ja, abendu arte isa dortzaldanak hartu ditu dazenak bidien, olortu aldienak. Eta, poliki, bai, buelta ematen, neuri bueltatzen. Oindala gutxi be, egon zara Kadizen, kirola iken, baina eraberian ospakizunetan, orduan, ja beste kirolari izateko modu bada, ez? Beste mentalidad bat. Oin adibidez, madatoi edauke buduen be, baina ez denpoda da juten, bukatu eta listo. Eta hori oindala 8 urte ez nintzen jungo eskontza da, direktamente, osea, ez nintzen jungo. Bueno, beste heldutasun maila bat izan leike, ez? Bai, eta nik uste dut hori bai eskertzotela be pandemia eta gero ikasten hasi bierrai, azkenien bizitza ez dala kidola. Gustauko jakulak kidoletik bizi eta dana eman hortako, baina ezin esku edala. Hori ez dala bizitza erreala. Orduan, hemendik eta abendura bitarteko dorsal horiekin disfrutau. Bai, gaina hori ikasten esamineko inbestie, osea, ez da besteik, nahi txabe ezin dut. Bueno, 2025 ikusuko. Horixe, baina, bueno, espero dut lehenko kidoladi sodak edixe horta dabe zeltzie eta jarraitzie disfrutatzen da nana. Hemen bixerku inork ez dakiguta da. Erdibideko bat. Hori da. Gu pendiente adia diongo gara nere. Eskerrik asko. Zeudi.